Primeran, fe bat. 94, basozainak. Berdez jantzita, mendian, Landroverrean, pasiran ibiltzen diren horiek aldira basozainak. Bai, alaxe gehiago. Jendiak ala esaten dizu. Bai, pasiatzen da ibiltze gehala beti, eta baina egia esan, gure lan nagusia hoixe da. Zaintza lana, baina zokuak eta ondo miatuz, eta naturan inguru guztia ondo aztertuz. Horrela hitz egiten diguna Martin Lizeaga da, 52 urte, Donostiarra, heziketa fisikoan lizentziatua, eta basozain lanetan Gipuzkoan 20 urte daramatzana, eta aldi berean Gipuzkoako basozainen elkarte profesionaleko parteide. Bueno, hasieran esan duzu, claro, zuen lana pasiran ibiltzia dela, baina hori egia da, eta pasiran zabiltzanean ikusten dituzu gauzak, eta begiak erne ibili behar beti, pixka bat zer dagoen inguruan, ez da? Bai, naturan gu ditu arlo asko ikusi beharra, bai, bueno, bere garaian iztari, arrantzale, errekak, basoak, Europatik datozen, babesgune izendatutako guztiek, Aiako Harriko parkian ibiltzen naiz, Aiako Harriko parkiak badu bere legedia, eta hoi pixkat bete arazteko, zer gertatzen jakinazteko, administrazioan begiak gu era. Bueno, batzutan ibili beharko da desgaraian, leku zailetan, horrelako gauzetarako, hori ere, ez dakit, zuen ordutegeren barnean sartzen dan, edo nola... Bai, gure ordutegia nahiko xelebrea da, berez 24 orduak betetze ditugu, baino langile bakarraken, 24 ordu. No, besteak izate dira... Hiru edo lau, 24 ordu betetzeko eta gu bakarra. Egia da ez gaudera egun osoa mendian. Baina adibidez zelata garailean, goizeko ordu txikitan gabean ilunarrian ere horre on berra daukagu. Zer da zelata garai hori, zertarak erabiltzen da? Oilagorra izan berez debekatua da zai harrapatzea eta postutatik eta egun argitzen nahi danean, ilunbistan egitean aiza eta debekatua dago. Debekatua eta horre on berra daukagu. Egun argitan egin beharrekoa da? Egun argitan, zakurrakin eta segika. Bueno, zu zeu esan dugu heziketa fisikoan lizentziatua zarela, horlakoak desente zarete edo gutxi zeate? Heziketa fisikokoan ni bakarra. Zu bakarra. Ustez. Desente biologo? Bai, biologoak asko. Biologo formakuntza dutenak, karo gaiek ere natura inguruan da ibiltzea dira, gustokoa dute. Ja, bokazionala dute, nola. Eta ingeniariak ere, mendi ingeniariak eta horrelakoak ere, gero eta gehiago... Konforme. Bueno, beraz, autoritatearen agente batzutan, arazo penaletan sartu behar duzuenak, zeuen lana behar bezala betetzeko. Polizia eta zaintzaile ere bai? Bai, polizia lanak salatu dezakegun aldetik. Eozein ekintza guk salaketa jartzen dugu, baina ez dugu isuna jartzen. Jendea guler dezan ondo. Guk esategu honek egin du legearen urraketa bat. Ze urraketa egin duen, eta gero administrazioak, normalen administratiboa diputazioak, izango balitz penala izango balitz, justizia, zigortuko luke. Esango luke ze zigorra dukan.